bi bat aurrera! Ea bagoaz, 5.000 parte hartzaile baino gehiago, gaurkoan Gasteizen, sorterik onena guzti-guztioi. Ea bada laster izango zaituztegu gure artean, gogoratu, 4 lasterketa izango ditugula. 52 kilometro maratoia, 21 kilometro maratoia erdia, 10 kilometroko lasterketa, 2 kilometroko lasterketa eta gero eguerdiko 12etan kilometro bateko lasterketa txikierentzat. Sorterik onena guzti-guztioi. Eskamutilak, aurrera, bagoaz, lasterketa hasiera, denbora zubeta, gozatzera. Inmenso el pelotón, más de 5.000 unidades. Bueno, ahí está, 3.45, la liebre de 3.45. Hecha referencia para todos estos atletas, Otra de las referencias, 4 horas. Otra de las liebres, esa labor que realizan. Ahí van. Dispuestos a cumplir el objetivo, ese sueño. Última referencia, última liebre, 4.30, últimas unidades ya en línea de salida. Muchísima suerte a todos. Sorterito en gusto hoy. Ánimo.
Ea da, hemen espero zaituztegu, gogoratu, ordu batak aldera. Eskerrik asko, goza dezagun, atretik naz, Gasteizen gaurkoa.